Partidu hasieratik batxartu hasiga eta, bueno, Tomas Davisok ezin zega entendidu. Dentro! Igertezan eurek pareja modun asko konpenetrago hasieratik. ¡Dios! No jugar bien, muy complicado de jugar aquí. Margena dudeip ez dagoela asko, bai bisok, erroriek barrido zuzendu bigo izula, eta, bueno, espero hurrengoen hobeto jolastie. Tomas hobeto torten bada, ni ia laguntzen motzat hobeto, eta ia hurrengoen hobeto jolasten badugu. Ya, Tomas, vamos esta, vamos esta! Favoritetako batzuk bi eure bisek ez, bizi guztiari elkarrekin jolasten, eta bitxu Aritzei eta Zabala irabazitxei esko txapeldunei kandidato zerizu ebi ez. Sí, esperamos contra Barandika y Lequerica, esperamos ganar. Pero hurrengoen hori itxi, motivazioa estorrikoa eta gerri motera ez. Con Aimar puedo ganar.